hori lantaldetik eskerrak eman nahi dizkizu dugu hitzaldi honetara, bigarren hitzaldi honetara etortzeagatik. Dakizunez, eskolak 2020 urte honetan zehar, erizainen eta emaginen nazioarteko urtea dela eta hainbat jarduera prestatu ditu. Gaur, erizainen ikuskabetasunari buruzko hitzaldia izango dugu, Asier Etxenikeren esku. Asier soziologian lizentziatua da, eta 10 urte daramatza lanean hainbat arlo ezberdinetan. Hala nola, soziolinguistikan, merkatu ikerketetan eta soziologia elektorean. Egun, Azpiker soziologia ikergunean, ikerketa eta berrikuntza arduradun bezala aritzen da. Hitzaldi hau ematera gonbidatu genuenean, ez zuen ezetz porobil bat esan, eta izan ere, inoiz ez du hausnarketarik egin, osasunaren soziologian, ez da askoz gutxiago ere profesio baten irudi soziala aztertu, gure kasuan erizainetan. Behin lanean hasita, nik uste dut ikertzeko eremu zabal bat aurkitu duela, orain kontatuko diguna, eta etorkizuneko proiektu bat bihurtu dela berarentzat. Denbora izan ezkero. Beste barik, ez dizuet denbora gehiago kenduko, eta Asier Etxenikerekin utziko zaituzte. Mila esker etortzeagatik. Beak esan bezala eskaera egin zian, erizainen irudi sozialaz, edo zertzegoen, eta eskat, esan nion, eremu honetan, ez dut inoiz ezer egin, ez dut nik neuk eta gero ikerketa egiten jendeak pentsatzen duen hori nik pentsatzen dut, orduan, aldez aurretik aparkan eskatzen dut, orduan joango gara gero horiek arakatzen, baina abia puntua hori zen, orduan hasi nintzen begiratzen, soziologiaren eremuan ze ikerketa zeuden eta horiek biltzen, eta gero datu batzuk beste inkesta batzutatik eta lortu ditut, eta pixkat hori da gaur aurkeztuko dudana. Eskema bezala, nolabait 5 atal planteatzen ditut, lehenengo biak da nolabait erizainen aldetik, hau da, erizainek zuek buruaz ze irudi daukazuten, hainbat ikerketa daude hortik, eta zuek zelan egiten dezuten eta nola ikusten zareten, gero nola uste dezuten zuek jendeak ikusten dituela erizainak, erizaintzaren mundua, eta gero da, benetan herritarrek ze irudi dauzkaten eta hor kontraste hori, pixkat planteatzen. Eta gero, ikerketa digitala, edo pixkat interneten eta salzeratuta, beste harakatut pixkat, eta gero horren inguruan eztabaida planteatzeko ere bai. Eta gero ondorio batzuk, edo. Orduan, nolabait, aurreratzen dizuet apur bat, zein den hipotesia, edo tesia, edo pixkat hemendik ateratzen ditudan ondorioak, nolabait. Eta gero aipatutako ataletan, joango gara arakatzen guzti horiek. Baina nolabait, puntuak horiek lirateke, batetik oso lan eremu feminizatua da, eguneko, okerez banaiz, 10-tik 9, emakumeak dira, zarete, erizaintzaren munduan, eta hipotesia da, jendeak ere horrela ikusten duela, bilakaera historiko bat izan duena lanbide bezala, eta horrek harremana baduka, iruditegi sozial horrekin, neuraldi batean, erizaintzaren lanak ez dira ezagutzen, eta ezagutzen direnak dira zaintzaren eremuan ematen diren lanak, bakarrik zati hori, eta zaintzak, kasu honetan erizaintzaren eremuan, baina orokorrean jendartean desvalorizatuta dagoen zerbait da. Modu zaintza egitea zerbait naturala bezala ematen da, hau da, berez zaintzen ditugu beste pertsona batzuk, horretarako beraz ez da ikasi behar, ez da zerbait profesionala, eta gainera, gehienetan, emakumeak egiten dute, eta hortik ere desvalorizazio puntu bat. Orduan, guzti horrekin ere lotzen da irudi hori. Eta, kasu partikular honetan gainera, lanbide subalterno bada, medikuari lotuta eta bere azpitik dagoen lanbide bada. Orduan, nolabait faktore guzti horien nasketak sortzen du iruditegi sozial bat, edo jendeak, herritar arrunta daukagun, erizainetaz daukagun irudi oso bat, eta hori ez da nolabait kasualitate bat,
eta ez da zelaki inozentea ondorioak badituela. Osea, erizaintzaz daukagun irudi hori, gero ondorio praktikoak baditu, bai lan baldintzetan, bai inkluso gaso fisiko edo lako kontuetan. Azkenean, eraikitzen dugun irudi edo pertzepzio horrek, gero praktikan hainbat deribatu baditu eta ondorioak baditu. Orduan hori da pixkat, kontatuko dudana, aurreratzen dizuedana, eta nolabait horri helduta datuetara joko dut. Lehenengo hori, aipatu dudan, zuek zertan lan egiten dezuten, esaten dezuen zuek. Bai? Nik orokorrean, eta gero okertzen naiz, baina nik lau atal, lau eremu identifikatu ditut, batetik osasunaren zaintzan, eta hori da jendartean ere ezagunena, nolabait, osasunaren zaintza, baina gero hor matiz batzuekin edo beste zera batzuekin. Batetik prebentzioan ere aritzen zaretela, normalean beste eremu batekin bakarrik edotzen da, baina nolabait erizainen artean bildutuan dokumentuetan eta agertzen da prebentzioa, eta agertzen da nolabait ikuspegi integral bat, lan hori egiteko pertsonari lotuta, lan hori egiteko ikuspegi integral bat, ez soilik fisiko-biologikoa, baita bestelako eremu batzuk, psikologikoa, emozionala eta baita soziala ere bai. Eta gero lan eremu horretan nolabaiteko autonomia, eremu propioa da, erizainarena, gero egin behar den lanaren arabera, elkarlanak edukiko dituena beste eremu batzuetan, izan medikuak edo bestelako batzuk, baina nolabait lan eta ikerketa eremu propioa da. Beste, lehenengo hori printzipioz izango litzateke eremu nagusia eta ezaugarri horiekin. Bigarren bat, errekurtsoen kudeaketa eta errekurtsoak propioak, erizaintzaren lanari lotutako errekurtsoen kudeaketa guzti hori. Hirugarren eremu bat, ikerketa eta berrikuntza, formazio bat behar den neurrian eta profesio den neurrian, guzti hori ere bai, ikertu eta eguneratu eta berritu egin behar. Eta hor, badago ere beste alar bat. Eta azkena, kasu honetan ere, zuen ezagunena segurazio, irakaskuntzaren eremuan, profesionalak edo formatzeko, horretan guztian dagoen eremu guzti hori. Orduan hori pixkat eremuak, eta gero zuek nola uste dezuten ikusiak zaretela. Hortik, batetik ideia bat, jendartek modu nazian ikusten ditu erizainen funtzioak eta osasungintzako profesionalen artean ez ditu ondo bereizten. Hau da, ospitale batera manoa, ambulategi batetara, beste profesional batzuekin astuta zaudetenean, herritarrak ez gara gai. Ezberdintzeko nork egiten duen zer eta nor den nor. Hori da, zuen ideia bat. Eta gero, irudi soziala okerra da. Ez da bakarrik ez ditugula ezberdintzen, gainera, dakagun ideia ez da zuzena. Eta hortik, ideia orokorrena, medikuei subordinatuak lan egiten dezutela, irizpide propio hori gabe, besteek esaten duten horren arabera lan egiten dezute, lan osagarriak betetzen dituena, besteen lana gutxuinak betetzeko lana daukazu zuek, eta izendapenetan ere bai, inkluso nasketak ematen direnak. ATS-ak erizainekin berdintzen dira, zorralako kontuak. Datuetara joan da, eta hor goian jartzen da referentzia, hori esatzek egindako inkesta bat, estatu mailako datuak dira hori. Kasu honetan, erizainak egiten dugunaren inguruan, herritarrek zein ezagutza maila dutela uste dezu. Eta da hori, erizainek erantzundako inkesta dira. Eta da hori, erdiak ezagutza ertain bat daukatela, uste dezute, eta herenak pasa gutxi, eskasa. Beraz, zuen iritzia da, jendeak ez duela ezagutzen, benetan, zeintzuk diren zuen funtzioak. Antzera, herritarrek identifikatzen edo gainontzeko kategoriaz ezberdintzen, badakien ezberdintzen erizainak beste zerataz. Eta uniko 35 soilik harreman zuzen bat eduki baldin badute erizainekin edo ospitaletan edo nolabait ezagutza zuzen bat eduki baldin badute, akaso ezberdintzen dute, baina bakarrik kasu horretan. Eta hiru laurdenek hori erantzun zuten.
Eta zein balorazio ustedes egiten dutela erabiltzaileek erizaintzako profesionalengatik jasotzen duten arretaz. Eta oso ona eta ona, ehuneko 75-etik gora, ehuneko 80. Eta bitxia, gero kontatu. Zein ezagure ustedes dela herritarrek gehien baloratzen dutena erizainaz, eta ehuneko 75 habilidade pertsonala, gaitasun pertsonalak. Bai, aurrekoan balorazioa oso ona da, baina beraiek ezagutzen dutena, edo zergatik, edo zertan baloratzen duten hori, gaitasun pertsonaletara. Hori da, iritzia. Vale. Eta erizainentzat ze garrantzia ematen dioten, edo ematen diozuen, jendeak daukan irudi sozial horre. Eta hor, oso garrantzitsua, ehuneko 72. Orokorrean, ikuste duzue, gaztak atzera egiten baldin badut, kolore bakarra hartzen du ia guztietan. Hau da, igual, zatituena dagoena, baina ehuneko 50 ertaina eta gutxi ehuneko 30. Iritziak erizainen artean oso konpartituak dira. Jendeak zu eta ze irudi daukaten, nahiko bateratua da. Eta hauetan ere, antzeko zerbait gertatzen. Ehuneko 96ak esaten zuen, komunikabideetan transmititzen den irudia, ez datorrela bat, benetan egiten dezuten horrekin. Komunikabideetan ere bai, irudi partzial bat ematen dela. Ehuneko 98a gainera, uste du, irudi hori estereotipo sexista eta atzerakoiekin lotuta doala. Ez da benetan ematen dena, eta gainera oso estereotipatua eta termino horietan ematen da. Ehuneko 80ak estereotipo horiek aurrera garatzea nolabait oztopoa bihurtzen da, zuen lanbiderako, eta ehuneko 87ak uste du beharrezkoa dela horri aurre egitea eta nolabait eremu profesionaletik ere bai irudi sozial hori lantzea. Kasu honetan ere bai, ehuneko 90aren bueltan lau iritzi hori. Hori pasada da, azkenean nolabait erizainen artean zelako adostasun maila dagoen kontu hauetan. Orduan hori, zuek uste dezutena, herritarrek nola ikusten zaituztete. Eta orain, inkesta ezberdinetan edo ikerketa kualitatibo ezberdinetan nik bildutakoa. Inkestetatik, kasu honetan CISek egindako inkesta barometro bat 2013an. Eta hor, profesio guzti horiek jartzen zituen eta herritarrek balorazio bat egiten zuten. Balorazioa zen hori, zein balorazio egiten duzun urrengo lanbideetaz. 0 oso gaizki, 10 oso ondo. Eta lanbide bezala, erizaina bigarren postua medikuen atzetik. Gero atzetik, gelditzen dira, irakaslea, ingeniaria, informatikaria, galdetu ziren beste guzti horiek. Azkenak, epaileak, kazetariak, horiek. Eta nolabait, ranking bat, podium bat egin da, hori izango ditzake, medikoa lehenengo posizioa, erizaina irakaslea bigarren leku batean, hirugarren ingeniaria, eta besteaia hortik dira. Hori, balorazioa bat egiten du, erizainek ere esaten dezuten horrekin. Oso ondo baloratua zaudetela. Baina gero, zure seme-alabei aurretik lanbide horiekin ea gomendatuko zenieke horretan lan egiteko eta erizaina jaitsi egiten da. Medikoa jarraitzen du lehenengo posizioan, baina irakaslea bera bai jarraitzen du mantentzen, baina aldea ere oso ondia da, medikoarekin alderatuta. Gero, ingeniariak posizioak irabazen ditu, informatikaria, abokatua, epailea azkena zena, erizainaren pare kokatu da orain. Hor, alde nabarmenak badaude. Eta gauza bada, zer den ondo baloratu egotea, eta gero beste gauza nik zer nahi dudan nire seme-alabentzat, edo niretzat, edo den alako. Orduan, hemen nazten dira bestelako balorazio batzuk. Nalaia, estatusa, soldata, lan baldintzak, nik ezak. Horria, beste faktore sartzen diren balorazio horretan, baina aldea nabarmena da. Orduan, berez, beste inkesta batzuetatik, kasu honetan 2018, osasungintzako barometroa CISen,
galdetzen denean, eta hori da ere arazoetako bat inkestetan, normalean galdetzen da nahastuta dena ere bai. Profesionales de la salud, ozakit nola galdetzen den hortik, baina ez da galdetzen modu banatuan esan dezagun, erizainak medikoak edo bestelakoak. Aurkitu ditudan gutxi horietan, aldeak oso txikiak dira. Kasu honetan hori, valorazioa edo jasotako zaintzan, hau da ambulategietan, eta valorazioa oso altua da, 7tik gorakoak, bai medikuek emandakoak, bai erizainek emandakoak, eguneko baten gora bera. Eta konfiantza eta segurtasunean, trampa txiki bat egin dut, pixkat ezberdintasunak ere areagotzeko, eta esan behar nuen, medikoekin eta parege daudela, baina gero konfiantza eta segurtasun gehiago erizainek ematen dutela, baina ez daudela, dira 10 bai? Oso pare, bai? Eta ospitaletan, berdina, bataz besteko berdina ematen da, jasotako zaintza eta arreten inguruan ze balorazio egiten den, bai medikuena, bai erizainena. Beraz, eta honetan ere bai, berriro ere, balorazioak altuak dira. Baina gero, bade faktore batzuk, gero desiragarritasun horretan, zerbait gertatzen da. Zer gertatzen da? Hemen gauza batzuk agertu daitezke ja. Hemen galdera da, lanbide horietako bakoitzarekin, txartel bat erakusten zieten inkestatuei, eta hor nolabait erabaki bat zuten, ezaugarrien artean zeintzu dira bi hobeto definitzen dituztenak lanbide hori. Orduan, erizainena ikusten baldin badugu, erizainen kasuan bereziki sozialki erabilgarria izatea da ezaugarria lanbidea dira. Oda, sozialki oso erabilgarria da, 74 kasuan. Eta gero, hurrengoak ja, 22 jaisten da, lan aurkitzeko aukera gehiago ematen ditu, edo hezkuntza sendo bat du horren atzetik, horrelakoak, baina hori. Beste zutabea, grisagia, da medikuena. Eta medikuen kasuan, gehiena ere bada, sozialki erabilgarria da, baina beste birekin oso pareko. Eta beste bi horiek dira, prestigio soziala du, eta ondo ordainduta dago. Orduan, nolabait, erabilgarria bada eta ondo baloratua dago erizainen kasuan, baina besteekin alderatzen direnean, hemen ja, faktore batzuk agertzen dira da prestigioa edo soldata, eta orduan ja, nik nire seme-alabintza nahi dudan, erabilgarria bai, baina beste oso batzuk ere bai. Orduan, hori nahastu egiten da. Aldi berean honek ez du esan nahi medikuena ez dela ikusten erizain bezain erabilgarria sozialki. Zera, nolabait ezaugarri horien artean, bat edo beste aukeratu behar da, orduan eguneko horiek moldatu egiten dira. Baina, bada nolabait esanguratsua erizainen kasuan, eguneko 74 batek ezaugarri nagusia hori ikustea, eta ez beste batzuk adibidez. Prestigioa izatea, edo soldata, horiek ez dira argi ikusten, hori da atzetik. Eta kualitatiboetan, hor bildu dituten bat ikerketa gehienak nazioartean edo egin direnak, eta Estatu Espainoleko datuak ere agertzen dira. Eta hor, hainbat elementu, nolabait eremu ezberdinetan bildu ditut ondorio batzuk edo eraguketa batzuk. Batetik, orokorrean erizainen atributuak agertzen direnak jendearekin hitz egiten denean, hori dira, profesionalak dira, jatorrak, trebeak, pazienteak, eraginkorrak, efizienteak, adituak eta ezagutza dituztenak edo adimentsuak. Pixka denetarik, eremu nolabait tekniko profesionalagoak agertzen dira, eta beste ezaugarri batzuk, pertsonalagoak edo individualagoak. Estatus edo prestigio sozialaren inguruan, batetik, unibertsitateko karrera bezala, aukera positibo bezala ikusten da, hau da, lanbide bezala, edo, zerbait positibo edo aukera bat bezala ikusten da, baina ez dut medikuek duen estatus maila berdina. Hor, argi agertzen da, inkestan estatusaren kontu horretan aldea agertzen zen medikoa eta erizainen artean, elkarrizketetan hori ere agertzen da. Naiz eta elkarrizketetan ez den agertzen, beste inkestan agertzen zen alde hori desiragarritasunaren aldetik. Jendearekin hitz egiterakoan,
ez dute somatu halako ezberdintasuna seme-alabei gomendatzeko erizain izatea. Baina bai, atera dela halako elementu estatusean ezberdina, nolabait estatus gehiago daukala medikoa izateak. Betetzen diren funtzioak edo inkusunen inguruan, orokorrean, zuen inkestanera agertzen zena. Oso irudi partziala eta lotuta holako elementuekin, injekzioa jartzea, zauriak sendatu edo medikoari laguntzea. Eta hori da oso orokorra. Eta azkeneko ikerketetan, antza, bai hasi dela agertzen, hortarteka batzuetan, osasunaren prebentzio eta sustapen funtzioak aipatzen diren, o aipatzen dituzten pertsonak. Holako diskurtso batzuk, bai hasi dira, gutxinaka, sektore batzuetan hori ikusten hasi dela, baina oraindik oso minoritarioa. Irudi nagusia, aipatutakoa jarraitzen du izaten. Erizainaren independentziaren inguruan, hor ere bai, oso lotuta medikuaren figurari eta harreman hierarkiko batetik lotzen dute. Formazioan antza da aldaketa gehien nabaritu dena kualitatibo horietan. Badago irudi bat antzinakoa, edo aurretik egin izan direnean horrelako lanak agertzen zen irudia, zala, ezagutza eskasa eta bokazionala, nolabait, zaintzaren ezaugarri nagusi hori lotuta, eta aldiz orain, bai, jakina da, erizain izateko, karrera bat ikasi behar dela, eta hortaz nolabait, badagoela ere hor profesionalizazio bat, eta prestaketa bat, eta bestelako elementu batzuk. Eta zentzu horretan, erabiltzaile gehienentzat lanbideak ere ezagutzak hobetu ditu, ez da bakarrik gehiago ikasi behar dela edo baita gainera, nolabait, hobekuntzak eman direla ere sektorean eremu horretan. Soldata aldetik, eta hor ere lehen agertutako grafikoarekin harreman eduki dezakena, jendeak uste du, pentsatzen du, kobratzen dezutena, baina gutxiago kobratzen dezutela. Hortaz ere, gero, finala hori esateko, esan zaitez erizaina, hor, nolabait, ideia hori hori garrean, zailago izango da. Baina irudia bada, uste duguna, baina gehiago kobratzen dezutela, alegia. Eta gero, konfiantza erizaintzako diseinungan dagoen konfiantza. Badago, konfiantza orokor bat esan dezagun, baina gero matizekin. Eta pixkat 3 puntu horietan da aipatzen direna. Batetik, konfiantza hori badago, baina baldin eta medikuak konfirmatzen balin badu. Hau da, ni gaixo balin banago eta erizain bat gaixo, egoeratan, erizain batek zerbait esaten balin badit, baina medikuak konfirmatzen badu hobeto. Orduan, nolabait, autonomia hori ez eukitzeak, gure legietara autonomia hori ez eukitzeak, horrelako kontuak ere eragiten du. Depende ze gauzetan, nolabait behar dela medikuaren oniritzia, konfiantza hori jasotzeko. Bestetik, konfiantza falta hori jaisten den beste eremu bat, erizaintzari lotuta ez dauden eremu berriak, esan ezagun. Zaintza eremu horretatik ateratzen diren beste eremu batzuk, lehen esandakoak, kudeaketa, beste eremu batzuetan erizaina sartzen denean, edo nahiz eta bere eremua izan, konfiantza hori ez da, konfiantza hori ez du lortzen maila berdina herritarraren partetik. Eta horra aipatzen dira, bere ohiko zera, zauriak sendatzea, edo tentsio arteriala hartu, hortik ateratzen zarenean, edo, esto ya, hau ya ez da zurea. Orduan, konfiantza hori jaitsi egiten da. Eta hirugarren puntua, gaixoak etxean zaintzea. Eta horretan ere bai, badago harremana medikuaren zeratik. Erizaina bakarrik baldin badoa, etxeko zaintza horiek egitera, konsulta horiek pasatzea, onalakoa, jende askoren partetik dagoena da, eta medikuan ez dator. Nun dago medikoa, edo zuk esaten didazun hau, zer, olakoak ere, konfiantza hori ere bai, jaitsi egiten da. Eta gero esan dakoa, erizaintzari lotuta ere, generoa,
irudi asko bada batetik soilik emakumeen lana dela, edo bakarrik emakumeak horretan ari dira lanean, nahiz eta azkeneko ikerketetan ere hori gutxira badoala. Horrekin badauka zera bat, puntu importante bat, nolabait inkestatuei berdintzaiela, erizaina gizona edo emakumea izatea. Nolabait zentzu horretan ez dago konfiantza galera bat gizon bat etortzen baldin bada erizain lanak egitera. Alde horretatik ez dago arazorik bat edo beste izateko. Baina, badago pertzepzioa emakumeak hobeak direla, erizain lanak egiten. Sentsazio hori bada, orduan. Ez zait inporta, emakumea gizona izatea erizaina eta niz tratatuko nagoena, egingo duena egin beharrekoa, baina emakumea hobeak dira holako lanak edo egiten. Naiz eta hori ere, bera egin duen apur bat, baina jarraitzen du izaten nolabait irudi nagusi bat. Eta azkeneko puntua, pixkat esperimento moduko bat planteatzen dut, eta hemen ikerketa egitara ditu diot, eta da interneten zer dago. Orain arte da, inkestak eta nolabait zuzenean egiten diren ikerketak, iritzi eskatuta inkesta bidez edo duen alakoa. Baina gero, sarean zer dago, eta duan pixkat hori da esperimento moduko bat. Sarean dagoen guzti horretatik ere, atari ezberdina daude, pila bat, eta ezaugarri aldetik, pixkat hiru multzo edo zehazten ditut batetik, jendeak zer bilatzen duen, eta hori berez ez dute egona ekarri, baina hor behiratu alko litzatek ere bai, ea Google Trends, edolako tresna batekin, zenbat bilaketa dauden, eta kasu honetan bilaketa gaztelaniaz egin ditut, genero markak ezberdintzeko, euskeraz ez dago, nola juego, baina gaztelaniaz bai. Orduan, enfermero, enfermera, enfermeria, horiek jarrita zer gertatzen den. Orduan, bilatzaileak alde bat utzi ditut, baina daude atari batzuk nun herritarrak beraiek diren edukiak sortzen dituztenak, eta horiek konpartitzen dituzte, eta beste batzuk nun enpresa edo nolabait industria badago horren atzean, eta beraiek dira sortzen dutenak iruditegi guzti hori, eta hori sarean jartzen dutenak. Orduan hori kontuan hartuta, nahi duena da, zeintzu dira 10 atari nagusiak mundu mailan, eta hau da. Google, Facebook, YouTube, Baidu, uste duela dela Google moduko bat, baina txinatarra, eta duan hori hirugarrena munduan, laugarrena, Wikipedia, Twitter, Yahoo, Pornhub, Instagram, eta Facebook. 8-10garrena, atari pornuak dira. Eta hor datua ere bada, 98% gizonak bakar konsumitzen dutela, edo erabiltzen dituzten atari horiek, beste guztiok erabiltzen ditugu. Beraz, hain goian egoteko, pentsa, zelako erabilera egiten den horako atarien. Orduan, horiek kontuan hartuta, bietako batzuk erabili ditut, pilaketa horiek egiteko. Orduan, batetik jendeak zer sortzen du eta zer elkarbanatzen du. Lehenengo, ezaugarri horien arabera, eta lehenengo 10 horien artean dagoenarekin. Googleen, enfermeria jarrita, hori dira fukiak garbituta eta lako kontuak, zan orain ordenagailua neutralizatuta, agertzen diren irudiak. Enfermeria, orokorra da. Teorian ez daka genero markarik, baina lehenengo irudia, neurri batean, realitatearekin, esan daiteke kasu honetan, badago, sesgo bat, edo emakumeen irudi oso zabaldua. Apenas agertzen dira hortik gizonak, zertan ari diren, ez dago oso argi, hori bai, arropa, zehatz batekin, hemen ez daude kudeaketan, bulego batean, ez dakit, irudi batzuk, zerbait agertzen dutenak. Enfermera sartuta, irudi berri batzuk agertzen dira. Estereotipo, sexualizatuak, solako kontu berri batzuk agertzen dira. Gero hori ez dakiz erren, pelikula batekoa, bizinakoa. Generoa sartzen, bakatu? Erdian dagoena, hori ez zera. Mozorro bat da. Bai, jartzen dut retirara.
Artículo dirían. Retirará los disfraces de enfermera sexista. Vale, ja, bi letra aldatuta, Batzutan konnotazio gaizki. Enfermera bia jartzen du, Twitterren zer. Batzutan hori komponente horrekin alatzen da. Eta bi izki, aldatuta, enfermeria, bueno, bat kenduta, enfermeria, enfermera, ja, alde batzuk. Eta enfermero jarrita, desagertu dira, irudi sektorizatuak, gizon baten bat gehiago, agertzen da, bueno. Bale, hori Google irudiak. YouTubeen, lotzen dut universitarioen kontuekin. Agertu direnak. Enfermería, estudiar enfermería, mitos sobre enfermería, se ligan en el hospital, antes de estudiar enfermería, 50 verdades sobre estudiar enfermería. Bueno, kanalarekin zer ikusi gehiago daukana, YouTube gazteagoa da, Googleen orokorragoa dena, bueno, horrelako elementuak. Enfermero jarrita, bueno, hemen ez da antzematen horrela behintzat lehenengo biztazo batean alde handirik. Ez? Eta hau da, jendeak propio sortu duena eta igo duena konpartitzeko. Twitterren antzekoa, hemen irudiak eta ez dira berdin agertzen, orduan sinistu batko dira zuen. Begiratu dudanean, YouTubeen bezala, ez da agertzen alde handirik, gauza bat edo beste jarritan mezuetan, edo irudiak, edo horrelako kontuak. Eta Instagramen, enfermero, irudak batera, kopuruetan badago aldea, orokorrean 500.000 gora, enfermera jarrita 500.000, enfermero jarrita 116.000. Duan aldea, bikoitza da, zenbat irudi mezu edo ematen dire, baina neurri batean, badauka logikare bai, erizainak gehienak emakume diren neurrian ere bai, beraietaz hitz egitea eta hori konpartitzea eta horrelako gauza. Irudi aldetik, ez da agertzen horrela dago. Gizon nola muskuloso batzuk agertzen dira hortik, enfermeren kontuak. Eta hori da, jendeak motu propio, zer ezagun, sortu eta konpartitu duen. Aldeak, Googleen kasuan ikusi dugu, baina hori da bakarrik jendeak igotzen dituen gauzak, zer gaina ikusi dugu, mozorroen enpresa bat, eta da izer, hori gero sartuko gara. Kasu honetan, industria bat atzean dagoena zer gertatzen da. Eta hemen sartu naiz, lehen agertzen ziren, lehenengo 10 horien artean, kasu honetan inkluso 13, web porno horietan zer ageri den. Eta 3 kontzeptuak edo sartuta. Lehenengo 3 horietan nolabait erabiltzen dituzte kategoria propio batzuk, esatearen, eta horietan erizaina ez da agertzen. Bakarrik horietako batean medikua kategoria da, nolabait, kategoria bat, bideo horretaz doazen bideo guztia bilduta dauden atal bat esan dezagun, algo zegoen. Eta generoarekin lotuta daudenak, hori, umezaina, unibertsitate ikasleak, bestean ez dagoen horrela zer berezirik, eta medikua. Hori bai, agertzen ziren, kategoria propio bezala. Erizainik ez. Alde horretatik, bueno. Eta ja, erizaina hitza esatuta, berri esatu gaztelaniaz, enfermero, 3 horietan hori da, agertzen dena. Batean, 911 bideo, erizaina sartuta, enfermera sartuta, enfermero sartuta, 2. 728 eta 3, eta 1500 eta 85. Honeko 89, dauden bideoen honeko 89, erizain emakumeetaz ari da. Eta, bideo kopura berez dauden guztiekin ez da asko, baina guztira 6.000-6.000 bideo inguruan. Eta hori egin nuenean, eta hau erizainen kontua da bakarrik, edo gertatzen da ere beste profesio feminizatuekin. Hor alderik edo
badagoen. Edo da zerbait partikularra, erizaintzaren inguruan, edo konpartitua beste zera batzuk. Eta behiratu nuen ze lanbide diren feminizatuenak, eta hor eskuinan agertzen direnak. Osasun gintzarekin lotutakoak, irakasleak, zientzia sozialekin lotutakoak, eta idazkariak, administratiboak, edo horrelakoak. Horiekin egin nuen ere bilaketa, eta kasu honetan, erizaintza ezkerrean daukazue, irakasleena hemen erdian, eta idazkariak gaztelaniaz jarrita, profesor-profesora, sekretaria. Kopuruak ezberdinak dira, batzuetan gehiago, beste batzuetan gutxiago, baina oso esanguratsua, hirurak lanbide feminizatuak izan da, batzuetan sekulako alde hori sortzen dela, baina irakasleen kasuan ez. Irakasleen kasuan ere, naiz eta, imaginatuko dezuten, rolak ezberdinak diren bideo mota horietan, profesor edo profesora, nolabait erabiltzen diren rolak edo irudikatzen dena, baina askoz parekoagoa da, eta da, 3 web horietan berdina, joera berdina dira. Baina, gero nik ez dakit, hori industria horretan zer lotura dauden, bideo batzuekin eta besteekin, edo zer rollo ekonomiko dagoen, baina joerak berdina dira, eta kasu batzuetan bai indartzen dituzte erabat, irudi estereotipatu, sexualizatu horiek, eta beste batzuetan ez hainbeste edo ez behintzat modu berdina. Eta agertzen zen irudi horretatik, berdina. Mozorrogintzaren eragina esan ezagun asko gutxiago da, ze ez da konsumoa ez da bestearena bezain beste, baina niretzat ere oso esanguratsua. Hemen parea bat web begiratu nituen, eta hasteko kategoria kasu honetan bai badago, kategoria propio badago, mozorroak bilatzeko orduan, eta kasu medikos y enfermeras. Biak batera eta genero marka bakoitza ezberdina. Kategoria propiotik aterata, markatua zoaz. Eta horietan sartuta, hori dira, agertzen diren mozorroak, oso bideratuak, estereotipo zehatz bat, indartzeari, eta oso esan ezatzua. Batzuk mas discreto, beste batzuk bat erez, eta hau da dagoena. Baina, beste lanbidekin ere gertatzen da, poliziarekin adibidez, edo horrelako oso... Odan hor daude beste zera batzuk, hau ezaki zu goratzen, zentzu ziren. Baina, eta horietan ere bai, sexualizazio hori ere ematen da, mozorroen kontuan. Baina ez guztietan eta ez modu berdinean. Depende zein den lanbidea, kasu honetan, ere badago lako joera bat, baina ez da berdina, ez da hain esplizitua. Polizia, militarra, ejertzito, zulako zeratan, aldeak badago, gizonetan bakumen hartzeko aldeak, baina beste lanbideekin ez da hain markatua. Eta badazpadaz, ikusi nuen ere, zegoela Euskal Herriko bat, disfraz jaiak, baina eta ikusen, hemen zer horretan ezberdina garen, ez. Eta, de hecho, irudi asko ere berdina ziren, orduan pentsatu dut ere, hor ere industrialdetik loturak egongo dira. Baina ekonomikoan, enpresa motak, eta hau da dagoena. Eta gizonak ridikulua egiten, emakumez nazten garenean, eta osolako gauzak. Orduan, datu hauek nire ustez, esaten dutena da, interneteko bilaketa eta ez da oso zorrotza, ikerketa da hau, eta nolabait, komila guztiekin. Baina nik ateratzen nuen zalantzetako bat behintzat, ez dakit ondorio bat izan daiteken, baina nolabait ikertzen jarraitzeko hipotesi horietako bat, jendeak berez ez du konpartitzen horrelako, eta ez du sortzen horrelako iruditegirik. YouTube, Facebook, guzti horietan ikusi dugunean jendeak zer egiten duen, ez dira agertzen horrelako gauzak. Aldiz, faktore ekonomikoa sartzen dugunean tartean, eta industria bat edo negozio bat edo tartean dagoenean, pasada bat da, nola elikatzen den estereotipo hori. Orduan, nire zalantza da zer da,
sozialki norberak zerbait egiten duenean eta konpartitzen duenean formak gordetzen ditugu, eta beraz, politikamente korrekto den hori egiten dugu, edo ez dago lako irudirik, eta dagoenean da, nolabait, interes ekonomiko bat artean dagoenean, hori esplotatu nahi delako, eta hori indartu egiten delako. Edo, da, bien nasketa. Zer, arrakala badagoela, norberak daukan irudi hori eta sozialki konpartitua den irudi hori eta industriaren artean badagoela arrakala hori, edo nolabait badagoz, industria horrek azaleratzen du benetako irudi bat, edo gure susmo bat, edo olako elementu bat. Edozein kasutan, eta hori, hasieran erizainen inkesta horretan ere agertzen zena, da, nolabait estereotipo sexista guzti horiek, eta berriro da zuen datu bat, eta niretzako oso besteak bildotzeko oso pisuzkoa, da, iruditegi guzti horrek ondorioak dituela. Eta ondorioa dira, neko 98ak estereotipo sexista eta atzerako lotutako jokabide edo eta komentario iraingarriak pairatu dituen lankideren bat badauka. Uneko 98ak ezagutzen duzue, ezagutzen dute, holako jarrera bat pairatu duen norbait, lanbide horretan. Horietatik, emakumeak zuzenean beraiek uneko 32ak jaso dute holako zerbait, eta gizonen uneko 28ak ere bai. Eta beraz, uneko 97ak uste horren aurrean ere neurriak hartu behar direla. Orduan da, hasieran esaten nuen, sortzen ditu estereotipo sozialak, iruditegi sozial guzti horiek, horiek ondorio praktikoak ditu. Eta hori da, hau da, horietako bat. Orduan, bukatzeko hori, ondorio bezala, lehenengoa da, autokontzeptua eta irudi sozialen artean, hau da, zuetan dakazuten ideia eta berezik ikasunetan uste dezutena herritarrak nola ikusten zaituzten oso lotuta dagoa eta oso erreala da. Zuen pertzepzioa gero inkestetan eta kualitatiboetan eta agertu dena bat egiten du, neurri batean gaurko hitzaldia errepikakorra da, zer lehenengo zatean eta bigarrenean antzeko gauzak panaiz esaten, neurri handi batean eta horregatik da. Eta alde horretatik, eta zuen nolabait autokontzeptu hori, zabalagoa da, herritarrek daukaguna baino, egiten dituzuen gauzetaz eta gero, hasieran planteatzen nuen hipotesia edo neurri batean, nik uste dut, zientifikoki beste gure batzuk eman beharko ziren, baina uste dut neurri handi batean baieztatzen dela, apur bat faktore guzti horiek nola eragiten duten iruditegi sozialean, eta iruditegi sozial horrek gero nola eragiten duen errealitate horretan, baina badaude zertzela da, o matizak, edo ez, nabardura batzuk, irudi orokor bati aurre egiteko. Eta batetik, lanbide gisa oso baloratua dagoela, erizainarena, egiten den lan apera ere bai ondo baloratua dago, bai ipatu du, anbulategietan, bai ospitaletan, balorazioa erizainarena oso altua da eta beste lanbide batzuen gainetik. Oso zabaldua dago prestakuntza beharrezkoa dela, jendeak hori badaki ez dela edozein modutan egiten den lan bat, baina, gero, olakoak, estereotipoak badirudi egon badaudela, ez dakidana da, non den nolabait jatorri hori, den berez dagoena eta historikoki datorren bilakaera bat da, ez da oraingo kontu bat, irudi hori ere eraikia dago, urteak atzera, baina hor egon badago. Printzipioz, pertsona guztiak badauka ideia bat, erizaintzaz, erizaina zer den, edozein galdetuta badaki, entre comillas, zer den erizaina eta erantzun bat emango luke, baina aldi berean, dagoen ezagutza hori partziala da, eta erizainen lan eremu baten ingurukoa. Eta eman dezake, dauzkaten hainbat iritzi kontraesankorrak direla, baina nik esango nuke gehiago dela, nolait irudi konplexu bat osatzen delako hortik. Ez bata bestearen kontra, iritziak kontrajarria direlako, baizik eta nolabait ertza ezberdinak dituelako.
Eta hori, batetik erabilgarria da, baina gero prestigio sozialean berago dijoa, naiz eta balorazio oso onak eduki eta lanbide erabilgarri bezala eduki. Bestetik lan aurkitzea erraza da, edo sentsazio hori dago, baina gero soldata ere txikia dela edo uste da, kontu batzuk badaude. Eta gero, alderatzerakoan ikerketa hauek nazioartean egindako beste ikerketekin, joerak oso antzekoak dira. Italian, Alemanian, Ingalaterra, beste leku batzuetan egin direnean, irudi hori eta iritzi horiek ere oso antzekoak dira beste lekuetan. Eta da, erizaintzaren funtzioak ere ikusezinak, egiten zaizkio publikoaren gehiengoari, berriki ateratako ikerketa batean Ingalaterran, horrekin lotzen da bai, profesioaren lan baldintzak, soldatak, nolako kontu pilo bat bera egiten dutela, zaintza eta emakume, lanbide feminizatua dela lotzen dutelako, eta hortik, zainketa, zerbait naturala bezala ikusteak, eta naturala dena ez dago balioan jartzen, eta ez dago balioan jartzen, ez dago zaintzen, eta horretara. Eta hori, orain dela gutxi ateratako ikerketa baten ondorioa da bertan. Eta gero orain arte aipatutako kontu hau antzekoak. Eta gero, irakurri dudan horretatik ere hori, lanbide feminizatua izateaz gain, gero eukitako rekorrido historikoa ere bai, garai batean ere, izendapena ere desagertzen da eta ATS bezala izendatzen zaituztete, lotura gehiago gutxiago medikuekin, nolabait aldaketak bazoazte zuek egiten, zuen lan ere mugan eta bat, baina oraindik jendeak sortutako iruditegi sozial horrekin jarraitzen du indarrean. Eta hori da aurkezpena, eta gero erabilitako lotura, bibliografia guzti hori, zuek konsultatu. Eskerrik asko, Asier. Orain zabalduko dugu tartetxo bat, galderak egiteko, nahi baduzue.